alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Egoitz, noiz jarri behar izan diozu azken aldiz norbaiti, hemenik ez? Nahi esan oain txortan ez dut kuritzen ez da kasu bat, zen azaldin igual ez nabil oso limitea jartzen jendeari, esango nuke. Nire bigarren galdera hain zuzen ere oizen, errexaiten zaizu jendeai limitea jartzea, ustezu horretan abila zehala? Uste dut askotan edo gehiago egiten dituen dula iraziela noaite beldurrak eta limitea jartzea zaiten zaitela horretik, hau da, ez galdutu jazu? Ea limiteak errex jartzen dituzun, hau da. Ez, ez dut jartzen errex. Nei gertatzen asko da, eta suposatzen dut ere pertsonan arabera, eta testu inguruan arabera, adibidez, profesionalki, lanean baldin bada, errexago, lanean rol batzutan baldin bada, errexago jartzen ditut, edo errexago kudeatzen ditut, bino, berdinen arteko harremanetan, edo lankiden artean ere, batzutan mugak jartzea asko gustatzen zait, eta zait bat ere gustatzen, baina eske kontiratzen naiz, dela, konplazentzian erortzen naiz, da, vale. Bai, uste dut gatazka, nik muga bat jartzegatik gatazka bat sortzen bat nire errua dela parte batien, edo, bai, sensazioa, bai, eta badakit ez bino, tripetatiko la sentitza, batzutan kostaiten zait zehatzia, bai. Nik zu galera ikusten zait, iruditzen zait horretan, nik bine beto egiten zura, eta nire impresioa da. Oso inkontzientik egiten zerbait. Gero esan dezu lanaren kontua, igual lanean bai banaizela personal limitea jartzituna, arlo horretan mintza bai, baina gero harreman pertsonaletan gehiago kostatzen zaitela esango nuke. Zu esango zen nuke? Nik nire sensazioak nik zuregatik bodora zer ikasi, horretan. Limitea jartzen daki dalako? Bueno, bai, adirazten dituzulako gauzak. Vale, esango jazuzte kasutan. Edo arreta eman hori gertatzen denean, tora aiteri kontuatuko naiz. Montaz. Hone esaten ditut, Bai, ez bakit. Eta zuk nire sensazioa zen agazu. Karo, nik limitea jartzerena, lertzen dut ere bai, badela, gauza bat dela, dagoela oso lotua, jakitarekin zer nahi zuen eta zer ez dezun nahi. Eta orduan, zerbait nahi izan horren baitan, igual limiteak jartzea zailago egiten da, baina zerbait nahi ez tegunean limiteak errazago jartzen eta uste zuke hori argia odokazula. Hau da, egiten dezula, zer ez dezu nahi horren bueltako limitea jarri. Agian ez adieraziz, zuzenean persona bati, baizik eta igual esan ez, hemen dagoen limitea, ontan ez departe hartuko edo onaen ez jungo. Ez, en plan de hau ez zen nahi egin. Eta ez egite hori. Eta hori lotzen limitearekin. Eta ja, hasi horretik ezakit, sartzeko denborarik ez dugu igual gai honetan, ze iritzen zait igual beste atal batetarako aurrerago sartu genezaken zerbait zera. Baina bai iritzen zait, lenguan entzuten nion Sara Torresi hitz egiten ez, gaur egun... Sara Torres ez dautzen ez dunantza da idazle, filosofa, ikerlari, boiera feminista bat. Bai, eta oso interesgarria. Oso interesantea. Bueno, kontua da ipatzen zula pixkat ez, justo gaur egun asko ez, indarra handia ematen diogula asertibitateari eta zure muga zeintzu diren, eta besteak errespetatu behar dituzak zure mugak, eta iaia sortzen dela ez, negoziazio bat bi sujetu oso definituren artean, eta esaten zuen ere, noski nabardura guztiak ulertuta eta kasu guztiak eta hau eta beste, batzutan ere ez, bere ustez, harreman idealetan edo harreman sanotan mugak utzi beharko genituzkela besteak ere gure mugak moldatzen edo, bien arteko harreman batean, edo berdintzete edo irun arteko, harremanetan besteek eragin egin behar gaituzela eta mugitzen garela ere, ez? Eta batzutan honek eraman gaitzakela oso posizio hermetikotara, ez? Ni hau naiz, gustatzen zait, eta hemendik naiz pasako. Bai, uste Sarak hitzaten dela baita ere afektuen inguruan, ez? Afektatua izatearen horren inguruan, oso interesantea da, baina nagien berandu iso sartuko. Bai, obetuzka sartuko. Ondoritzaizu, venga, maite bidarte teknikan, eta ametxeta egotze mikroen alde honetan, ongi etorri alderantzizera. No sé pelear por mí, no puedo ponerme ahí y decir que no me jodan la vida, pero por ti salgo del sofá y las mantas y me afilo las uñas, pero no para pintarlas, se las clavo a cualquiera que se atreva a decirte que no vales la pena, cualquier frase de mierda que pueda ponerte triste. Me sale una cosa que no tengo conmigo. Xubat Sabarekin partekatzen du komikien afizioa.
Astean behin etxera joaten da irakurri dituenak utzi eta berriak aukeratzera. Batzuetan elkarrekin irakurtzen dituzte, pertsonaia ezberdinak antzeztuz. Aurrekoan, manga saloi batera joateko sarrerak erosi zituzten elkarrekin, eta biak joan ziren Konojako ninjaz jantzita, cosplay estilora. Gaur, eskolara sartu da bertan erositako manga kamiseta batekin, eta ikaskide batek barre egin dio denen aurrean friki esanez. Irakaslea sartu da justu gelan eta zera esan du. Niri asko gustatzen zait kamiseta eta frikia izatea gustatzen zaizunaz ez lotxatzea bada oso ondo ari zara. Keinu egin dio begiarekin eta xugan sentimentro pare bat hazi da une hortan bertan. Ez dio inork egunean zehar irribarrea kendu. Y asumir cada una de las derrotas que escondes la cabeza. Sé de lo que te aterra, pero también he aprendido a crear junto a ti fortalezas. Me he recorrido tus calles para que también sean mías y te he dejado mi hijo para que vea pureza, para que tenga el ejemplo. Bueno, Zararen Tus Michis abestiarekin hasi dugu, gaurko saioa. Asko gustatzen zaigun abesti bat. Bai, nik gustatzen zait batez ere hasieran utzi dugun salitxoi, esaten du nire burua asko gustatzen zait defendatzea, baina zuregatik apazen nahi sofatik bere ala altxapantak kendu eta azkazalekin arramazkaiteko, ez? Kaka bat zela esaten duen edozinen kontra. Vale. Bai. Hori da igual, limiteak gure baitan jartzea kostatzen zaigunean, baina laite besteengatik Bai, maite ditugunengatik. Bai. Ze ondo. Bueno, gaurko karta 7 bastoia. 7 bastoia. 7 bastoia. Suaren energia guatu dezakegu, guatu dezagun. Eta, Radio White Smithen zean, tarot proposamenean, pertsona bat ikus dezakegu. Mendixka batean igota. Borrokan edo defentsa moduan. Ez? Hori izango da, agian karta honen esanai nagusietako bat, ez? Defentsan edo borrokan, zerbaitatik borrokan. Makil bat du bi eskutan, helduta, mugimenduan. Behan dauden 6 makiletatik defenditzen. Karo, ez duguna ikusten da beste 6 badien persona, badien mamuak zer den, ez? Badago, eraso egiten gaituen zerbait eta horren defentsan gabiltza. Eta lurra bere oinetan pixka bat lokaztu ikusten da. Eta zerua atzean urdin. Esan dezagun, Radio White Smithen kasuan, adibidez, bastoien jarraipen hontan, ez dagoela kolorei dagokion ez bentsat, bastoekin lotzen den zerbait, ez bada bastoetan bertan, dela marroska gorriska zerbait, ez? Baina atzean dago urdina. Vale, muitu ezagun orain, ikus ezagun zer dagon This Might Hurt tarot karta baraja egiten duen proposamenean. Nahiko desberdina baraja honen irudia aurrekoarekin alderatzen baldin badago amets. Pertsona bat dugu irudiaren erdialdean, 6 makil zorrotzek mehatxatzen dutelarik. Bai, ikusten dugu pertsona erdigunean, haserre eta baditu beste 6 makil zorrotz mehatxatzen. Haserre dago edo determinazio arpega du bentsat, ez? Eta bere eskuen artean irmoeltzen du metalezko arku moderno bat. Bai, ez da egurrezko arkuitako bat, arku moderno bat. Gezi bat du arku honek eta hau litzake 7. makila. Bai? Zerua, kasu honetan gorria da, bastoekin oso solotua, eta beratzealdean baso antzeko bat ikusten dugu. Landareak, loreak, zuhaitzak. Eta ez dakit zuri, baina niri bentsat apurrak batzen dira irudianek The Hunger Games pelikulari, Los Juegos del Hambre espainolez, ez horren interpretazio bat ematen dudara. Nei sensazio guztia ematen dit. Bai, ez? Bai. Zure ere bai. Gero, zenbakitan sartzen baldin bagara, 7an gaude, 6tik arrakasta, eta 7ra pasatzen garenean, 7ak energia intelektualarekin du zer ikusia. Orduan badu, barne ezagutza, jakinduria, hausnarketa izan daitezke pixka bat, eta badu pentsatze horrekin ez, lotura. Orduan, kasu honetan daukagu alde batetik suaren ekintza, eta 7aren ezagutza, eta orduan hemen biak elkartzen direnean, pixkat norberaren ideiak, usteak edo balore propioak defendatzeko aldarria egiten da. Orduan, 7ko bastoia da zure ikastolako buliari lehen aldiz begietara begiratu eta ezezko bat esatea. Ez dizu kasurik egingo. Izan daiteke ere Madrilen Gerra Zibilean oiukatu eta handiz idatzi zuten no pasaran hori, 7ko bastoia. Izan daitezke ere nerabe marika defendatzen duten neska lagun taldea. 7ko bastoia ere izan daiteke emakume trans bat besteen begiraden aurrean pausu irmoa duena, eta bere gorputzean eta bere adierazpenean berak bakarrik erabakiko duela esanez. 7ko bastoia izan daiteke tratu txarra jasotzen dituen zure lagunaren etxera, berarekin joatea, bertatik aldegin nahi duelako eta maletak eta hartzen laguntzera zoazerako. 7ko bastoiaren energiak egia da, ez batzutan, ikusten duguna gaina literalki ez, gerra edo talka zuzena dagoela, baina
azken finean da, besteek ez du suntsitu ezin alizateko baldintzak eraikitzea. Hau da, badago, egia da, zuk esaten zen una pixka bat, bai, alde batetik segun batez ere igual alderantziz baldin badago karta, ez? Mehatxuiek errealak dira edo ez dira errealak, baina bai da, ez da erreakzio bat, hau da. Kanpotik jasotzen den zerbaitekiko erreakzio bat da, bai? Eta orduan da, besteek zu suntsitu ezin alizateko baldintza batzuk eraikitza. Izan daitekeela erantzun zuzen bat, izan daitekeela, sare bat sortzea edo baldintza batzuk sortzea, horrek zureganako eraginik ez izateko. Eta hemen, adibidez, badaukagu beste baraja bat, normalen ez gula jartzen, baina numinus tarot, eta hemen azaltzen da pixka bat, pertsona bat ikusi dezakegu, pasarela batean oinez, berak, nik interpretatzen da moduan behintzat, bera da bastoia bera ez, kandela bat bezala dago, eta ari da, bere burua adirazten nahi duen bezala, eta abian ditugu pertsonak pixkat gorrotatzen edo ez, bere aurka adirazten. Eta ikusi dezakeguna da ez, bere jantziaren azpian, besoan fijatzen baldin bagara, badauela armadura bat jarrita, ez, orduan, bai dela, bestetatik besteko ez, baldintza batzuk sortzea dorrela. Eta bai du, hau Eugenen aspaldi ez gura aipatzen. Bai, nik esan, denboraldi honetan naizari behiratzen apenas, Eugen. Ja. Bai, penaz. Bueno, Eugek esaten duna da, kasu honetan, pixkat hartzamaren energia esaten du, ez? Orduan, bere hartxikiak defendatzeko ez, energia gori edo bisteral hori da. Eta hartxikiak izan daitezke, zure lagunak hartxikiak izan daiteke zure burua. Maite eta zaindu nahi duzun horiek. Hoi da. Orduan, hemen ez, karta honek botatzen izkigun galdera dira, zerta zure bizitzan zuk erabaki dezakezun eta beste inork ez. Eta hori erraza da, erabakitzen, konturatzen horrekin. Ez. Ez erraza ez. Baina karta bateatzen baldin bada, horren inguruan, ez? Hausnartu beharko zenuke hau da. Hemen, besteek esan dezaketen ez, zer bai edo zer ez. Bestean ere ez, zeintzuk dira besteen aurrean babestuko dituzun pertsonak, harremanak, taldeak edo espazioak, eta zeintzuk dira urratu ezin diren ideiak edo eskubideak. Atzean eskuta zaitez, baina inbeste hitzekin jastakizun horre zaren, etorrita esango dizut nola itzultzen den. Hizkuntza bakar batean ondo lertzen den, helburua garbi gorrotatzea alden, dakidanetan esango dizut nola ez. Hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian alaberrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Txitu nazazu albazu, erreinu bet daukatera ikite, zogandik salgu. Edo zein botere goxe, bi esku izan ta biak olioz bete, maitatzea beste zerbait da bide batez. Urteak pasa ditut zuri begira, eragin zenidan krisiaren arira, nera besortzaile baten lehen deserria. Nazazu albazu, erreinu bet. Claro, orduan gaurko gaiarekin edo gaurko kartarekin etortzen den gaia da, nola babestu norbere burua, ez? Eta honen inguruan edo pentsatzen ari ginela, ez? Galdera torrez diguna izan zen. Jendeak norbere burua babestea egiten duenean, norberak eginiko ikasketa prozesu bezala deskribatzen du, baina ohartzen gara gure sarek noraino laguntzen dituzten honetan? Bai, nintzako bai da klabe nahiko garrantzitsu bat, eta uste dut askotan ez, sortzen den relatoa dela, hau da ez, zure burua eraiki behar duzu, eta besteen aurrean zuk zure burua defendatu behar duzu, garrantzitsua dela, sartu gabe. Claro.
Bino justo, Izarok jarri dugun kanta honetan autodefentsaz eta feminismoaz hitz egiten du pixkatez, nola balio izan dion berak, jaso izan duen gorrotaz babesteko estrategia bezala, eta nola talde horrek lortu dunez, esaten du ez, erreinu bat daukatera ikita zuhandik salbu, nola hori guztia askoz ere boteretsuagoa denez, jaso dezakeen gorrotoa bino. Bai. Eta horrek guztiak norbanakoak egin dezakena baina askoz ere ez, indar gehiago daukan, bai. Bai, claro. Nahi hemen interesatzen zaitena alderantatik handa, konturatzerena zure babes sistema ez dela hain zurea edo hain zu ere ekizun zerbait, baizik eta zu besteekin edo zure inguruko zure gertuko sarearekin elkarlanean sortuzun zerbait, ez? Eta hori interesantea, ez? Karo, egoera honek berak eraman zaitzaken nolaitez zure burua babestea etengabeko defentsibe egoera batean egotera? Netzako hemen, iruditzen zait super gai interesantia, eta iruditzen zait askotan... Osea, ez dauka honek barkatu, baina ez dauka honek baitare, ni bentzaren inguruan ikusteten jarreratik lotura dela, behin eta berriro ez, denbora hozin defensiban egotearena, eta denbora hozin, como ez daukera batez ikusterena bestearengan, osea, defensiban egoteak baitare esan edurako beste oro ikustearena denbora hozin mehatxu bezala, hau da, etxai bezala. Bai. Nik hemen, eta ezakit oso generazionala dena, ezakit gaur egun gertatzen den bino, nik hau ikusten dut adiez asko gure lagun batek zauri marika dituko zion horren bueltan ikusten dut, nola zauri marikatik adibidez askotan ez, bada adibidez esaldi bat asko errepikatzen dela, eta normalian gero eta gehiago esan esaldi hori da benetan importatzaizulako eta daukazulako kriston eskola jarrita dela, nahi bestek esan duten ez zait importa. Nik egiten nahi duena eta nahi bestek esan duten ez zait importa. Eta iruditzen zait askotan, ez dakit ze puntora arte den horrengatik ez, osea, gabezia bat daukagulako batzutan, ez? Sare batzuk sortzeko, hoi eraldatzeko edo gorrotoi eraldatzeko eta puskatzeko pixkat, ez gerozuk ez erreproduzitzeko zuri indizutena nolabait esateko. Nahi dudana esan da, eta ezakit korapilatu nahi zen pixka bat. Nerabe zaroan, nik pasan nintzenean DBH-etik batxillergora, inun herritik irirako saltoa. Bai. Eta nik topatu izan nitun pertsona, ez, marika, desberdinak eta hola, askotan errepikatzen zituzten, ez, behaile egin zizkieten dinamika horiek. Hau da, gero nik nire burua babesteko dola jarri behar dut besteen gainetik, eta kartonek gaina badu pixkat horrekin lotura, ez, batez ere ikusten dugu Rider Waite Smithekoan, osea, ni gainetik nago, hau da, arrazoia daukadenaren sensazioa, edo bat nago, ez, besteen jarreraren edo iritziaren gainetik. Eta nola, batzutan sortzen dinez, horrelako defentsiba egoera batzuk, ez bakarrik izan daitekeela, ez, arriskutsua dela zuk zure burua bestengandik babesteko, baina etzea irekitzen uzten nahi, zure kalterako, eta harremanak sortzearen kalterako, baina bestetik ere uste dut horrere batzuen erreproduzitzen direla, beste gauza batzuk, orain ni berdin zaitez, Donosti nagonez, eta ni guaia naizenez, orain ni bezala guaiak ez diren marikak gaitze txiko ditut, eta naiz behaiekin, ez naiz behaiengan horbilduko, ezak zer, eta niretzako diezu izan zen nahiko... Nik pentsatzen, osea, Donosti eritxit izan zen, en plan de, la panacea ja ez, en plan de hemen komunitatea sortuko eta tururu. Nik ez dakit hori den babes edo autodefentsa edo babesteko forma bat. Esan, osea, zuke zapaltzailearen estrategiak eta dinamika garatzen dituzunean zure berdinen kontra egiteko, ez dakit hori den autodefentsa forma bat, edo den jendarteko dominazio sistema hauetako praktika zure ganatu dituzula eta botere apur bat izan da batean hasi zela reproduzitzen hori, ez? Esan nahi, niri zapaltzai bihurtzen denean uste ez dagoela, enbeste minaren ondoriozko zerbait eta da, igual kultura honetan ez dugula beste zer ezagutu defenditu alizateko hortaz. Esan, defensa hon batek ezin gaitzak eraman erreproduzitzera zapaltzaiak zapaltzaiak guan egin duen hori erreproduzitzera. Zait esplikatzen ezen. Bai. Osa, nik ez dela hori ulertzen autodefensa bezala, ez dela hori justifikatzen beti esan izan delako, ez? Zenbatetan ikusten dugu jende bat izan dena matxakatoa, batean matxakatzaiaren leku horretan, eta eske berak ere minba jasotu arduan dabil egiten. Ez nago justifikatzen, bakit justetzau dela hori egiten, ez? Mehan hori, igual ez dela, igual ezingo genukela justifikatuelako gara bat, esan ez bera zapaldu ere izan da, ez? Hori, esan ez, ze askotan ikusten dugun ere bai, ikusten dugun zerbait ere bai, igual dinamika bat gehiago daukana zer ikusi arrebantxismoarekin maske urruntako. Karo, gero daude egiturak eta egiturak, zentzuetaz defendatu eta babestu, esan nahi, badaude egunerotasuneko dinamika batzu zentzuekin
bai, defendatzen zea eta azkenan inkluso egin dezakezu lertzeko saiakera zuk etxaitzate dagazun horrekin, eta daude egiturazko beste kontu batzuk zentzuetan ezin dezun inungo zubirik ere persona horrekin ulertzeko, eta zuzenan beti ingo zea konfrontazio batean, eta beti ingo zea babesten, ez? Osea, nire kurretzen zait, osea, desberdin ikusten dut, marika bezala bizizan ditudan eraso edo, ondo ez guztion horrean estrategia batzu garatzea, eta azkenean baita ulertzea adiez aurrean daukan homofobozikin hori, bere gabezitatik handitzeten da biela, eta bere gabezitatik da biela min ematen, eta ere ikusten da dibidez polizia, ez bera, eske bai, ni matxakatzen, eta berari aurrengo diot ditudan tresna guztiekin, ez? Ez da, ikustetela autodefentsaren atzean, daudera kasuan elementu desberdinak begiratzeko, bakizu? Zaite, azaltzen izen. Bai, uste bai, nik, pixkat, urrengo gaira saltatu horretik, bai, zuri pasa izan zaizu, adibidez, zu egontzea, sentitu izan zea defentsiba moduan, momentu batzutan, ni nire esperientzia. Ni gerora kontatu naiz baietz. Jendatik interakzionatzen dutela zuzenean. Ni pasa izan zaizu, nigo batzen dut gauza bat, eta gero beste pertsonatzuk hitz egin dut, bai bolerak eta bai marikak, nik izan dut garai bat, enekiena gizonekin konversazio normal bat izaten. Kostatzen zitzaidan pila bat, eta uste dut, gerora egiten duan interpretazio bada, niretzako azkenean izan ditun esperientzia batzungatik anez, tipo batzukin, ja zen uste zula denbo guztian hor arrisku bat edo mehatxu bat da, hola, eta kostatzen zitzaidan asko naturaltasunez, konversazio bat izate da ikasi inberri izan dudan zerbait da. Bai, esan nuke artifizialki momentu batzutan. Ez bilatu en plan de, ze galdera txiki inditzak ezerretzak eta pixkanaka gainetik endu behar izan dudan zerbait da. Eta uste dut batzutan ere, eta prozesutan ere, imaginatu ez, berdin zait, feminismoa deskubritu, gara jortan, Pol Preciado, bakize, eta bat egantzen dena, hitz potolo-potola patriarkatu, ezakiz, eta zen azkenean, zuk ere, ez, bihotz bat daukazuk, eta zen modu bat, ez, kanpoan jartzeko arazoa, eta zure burua, ez, besteko zait esplikatu da. Ez dute, ondo jarraitu. Ez, eske, ez zaila da esplikatzen. Igual beste batean, uste ez dudala oso ongi azalduko. Igual, galdera badago hemen, eta igual urrengo gonbidatuari leku egitekarreko duna da. Ez gertatzen da, defendatu behar gaitun horrek, babestu baino, indarra biltzen duenen gure kontra. Nik hemen, karo, hemen badago zea bat, esango asmo bat, edo badago intuizio bat denarena adibidez, ez? Nor zaintzen gaitugu jendartean, ez? Pues esaten da beti poliziak defendatzen gaitu, ez? Esaten da. Dago zentzuko bat hori esaten duena, ez herrizain eta ezagizer. Eta nik, diskurso honekin, azken aldin asko entzuten delako baitare, como jendearen eta behin baina goiagotan, nabilen zuten irratian, telebistan, ez, hola poliziaren defentsaren inguruko diskurso bat dela, como herria zentzen duen zerbait da, eta beraik gabe ezingo nukela gure jarduna regulatu, gure arteko batazke regulatu, ez? Eta diskursoren aurrean, niretzako da, como, eske, izatez, oinarriz, poliziaren funtzioa ez da personak edo jendartea zaintzea. Da, estatuaren aparatu osoa gure gorputzetara ekartzea eta mugatzea, ertxatzea, zigortzea. Orduan ikuspegi hori, ez da noraino, den ikuspegi bat, jazuzenean, bakizu, kartzelaratuak egin dunean bere kartzelaren sistema oso bat aia bera denan kartzela bera. Ez? Foucaulta hitzen zuen guztionen inguruan, biopolitikan inguruan, ez da izer, ez? Dela, hau, ez da zegoen pensa inoiz, ez da zer itzegazun, imaginatzen berdin iretzi igual akaula poliziak inoiz ez du soluzionatuko gure bizitako ezerrez, eta kasurik txarrena zurnik gure bizitza suntxituko du. Hortaz, agian diskursonekin bukatu barko nuke. Bai, mejor que nos venga la pili. Bai da. Mejor que venga la pili, antes que venga la poli. Mejor que venga la pili, antes que venga la poli. Mejor que venga la pili, antes que venga la poli. Mejor que venga la pili, antes que venga la poli. Mejor que venga yo a que venga la policía. Tú sabes, conmigo la ciudad está encendida. Y si te portas mal yo no multo. Nos juntamos un poquito, así hacemos puro.
pa' tanto, no mato a nadie, yo canto, pero yo no me dejo, no me allanto, riego el jardín pero no me planto, tú que me estás contando, ni yo diablo ni usted santo. Tenemos un mundo roto, yo por ti lo reparo. Te tienen que proteger, pero te muerde la mano. Con Bejito y el Cava, todo sabe menos malo. Todo sabe menos malo. Que venga la pili, antes que venga la poli. Mejor que venga la pili, antes que venga la poli. Mejor que venga la pili, antes que venga la poli. Mejor que venga la pili, antes que venga la poli. Por ahí viene la benemérita, aunque yo no sé, no se acreditan. La pili más auténtica, ella me llamó pa' esta salsita. Dime qué más necesitas, ¿qué te pica? Esto pa' la gente, pa' la insumisa, pa' los que corren, luchan, bailan, rompen la camisa. Que no hay tiempo pa' pasarla abusado, que no hay derecho a todo lo que ha pasado. Yo no tengo nada que me comprometa, me puede registrar el huevo. Gaurkoan gurean Maria dugu, Gipuzkoako Txago ekimeneko taldekide bat. Bere berri izan genuen Izarran ospatu zen iraultza txikien akanpadan, eta, bueno, Txagon Txagoko taldekidea da, eta Txago indarkeria polizialaren erregistrorako tresna autonomo bada, herritik eta herriarentzat sortua. Arratsaldeon Maria, zer moduz? Arratsaldeon oso ondo. Bueno, hasteko eta behin, zehar emondoko azutarrotarekin. Inolakoa. Inolakoa, baina pizten dizu interesik, ez da, inoiz inguruan norbaitek izan ditu kartak, bota ditu inor kartak, norbait junda norbaiti galetzea, eta artista baten gana, bere piztan inguruko zerbait. Begira, izan dudan hurbilpena handiena izan da ikastaro batean aurreko urtean, zegoela sorginen inguruko lan bat egiten ari zen emakume bat. Ostra. Eta Euskal Tarotaren inguruan, eta hitz egiten zuen pila bat, eta zen super interesgarria. Baina... Euskal Tarota, zer... Bueno, badaude ezberdinak uste. Bai, klaro, badago, justo lehengur demoraldean zen genuen honen inguruan, nola ez? Maritxu Guler. Hori da, eske tesia egiten ari da Maritxu Guler inguruan. Egitan. Bai. Vale, eta, guau, ze guai, gero aletuko izugu norden eta gian kontaktu esatuko izugu. Ze interesantea. Aizu, nola hasi zen Txago sortzeko ideia, eta, bueno, nondi dator sortzeko premio hori? Aipatzen aritu zeaten bezala, nik usteet, elkartu ginen 3 pertsona, genukala, sentsazio bat zen, ez daukagu horrelako azterketa sakon bat eginda, ez? Bai. Baina sentsazio bat geneukan, ari zela asko normalizatzen, poliziaren presentzia, poliziaren jarduna, eta sozialki ez zela ari erantzun bat ematen horri, ez egola kezka bat, eta geroz eta gehiago ari zela zabaltzen, polizia beharrezkoa dela, nolabaiteko herritarren zaintzarako eta bar, ez? Eta ikusita, bereziki euskal testu inguruan egon den ibilbide historikoa, ez? Pentsatu genuen, bueno, agian gertatzen ari zela bazela moduak aldatu edo moldatu egin direla, daukagun historiagatik hain bortitza dena, gaur egungo errealidadeak ez gaituela hainbeste inpaktatzen, eta orduan bigarren plano batean gelditzen ari zela poliziaren inguruko behintzat azterketa kritiko bat egiteko aukera. Nire ez, arretasko asko emantzian, Hernanin bertan, Hernani, bueno, historikoki herri bate izan duna Euskarriko, borroka armatuaren gaiak bereziki inpaktatu duen leku bat da, jakin da edo ulertu Euskal Herri osoan zehar, eta baita ere Frantses estatuan eta Espainiar estatuan inpaktatu dula nola baita, ez? Badeude herri batzuk Euskarrin zentzua bakaten marka zehatz bat, ez? Eta niretzako zen bat, horietako bat Hernani, eta flipatu nun izugarri, nasi nintzanean ikusten ertzaintza tilosetatik paseatzen. Izan zen, como, hostia. Eta etzen bakarrikan, sensazio bentzat, nire bazen, etzela bakarrikan batzegotela lasaitasun, haiek lasai egoteko sentipen bat, ez? Bentsate, baldintzak aldatu eta batean batzegotela aukera bat hortikan ibiltzeko baizik, eta batzela disiplinamendurako praktika bat. Hau da, esatea, jazta, ez dago horreka armatua bukatu da, galdu bezute, porque mezuri baita ustete asko zabaldu den zerbait izan dela, eta orain gu hemendikan gabiltz eta normalizatuko dena da hau. Gu egotea hemen presente zuek denak zelatatzen da zuek denak zehatzen ez da. Nik hori kokatzen da 2011 artetikan, 2011an eta bere borroka armatua uztera bakizun, eta 2014 ingurutikan aurrea hasi zen bastante normalizatzen da. Hori baita lotzen dut Donostin dagon turisten gorakadarekin ere bai. Hau da, dena bagoz violentziaren inguruan eta violentziaren
desagertzearen inguruan badago lotua dauka, baina bai, eta hortik aurrera badagoela disiplinamendu moduko bat. Oso poliziala dena. Bai, hor, alde batetik, efectivamente, 2013an hasten da ertzaintzaren berritze plana, zuk aipatu duzun logika horretan, ez? Garai berriak datoz, polizia berri bat behar dugu, eta orduan hasten da indartzen hurbileko poliziaren, oso teknifikatua, oso profesionala den poliziaren irudi hori, ez? Beste osagai bat sartzegatik zuk aipatu dituzun horietara, datorrelako ere iraultza teknologiko oso potolo bat, batez ere 21. mendean eta 80. hamarkadatik aurrera, ez? Eta horrek ere polizian eta poliziak jarduteko moduan kriston inpaktoa dauka. Eta aipatzen zenun disiplinamendu horretan, nik uste gainera hor kritikoak izateko edo buelta bat emateko gaiari pentsatu behar dugula polizia ez dela bakarri gorputz bat errepresiboa dena, zapaltzen gaituena eta nolabait kalte egiteko edo min egiteko pentsatua dagoena, baizik eta badela normalitate bat erreproduzitzeko ezinbestekoa den tresna bat. Eta normalitate hori erreproduzitzeko ezinbestekoa denez, eta hori denez azkenean benetako funtzioa, kalte eta min eta errepresio hori jasoko dute jendarte batean bazterrenetan dauden gorputz horiek, ez? Claro. Vale, bueno, txago batez ere, indarkeria polizieraren registrorako tresna bada, eta zergatik da garrantzitsua registro hau egitea eta izatea? Zira begira izan dezake honek? Ba, bira, guk planteatu izan dugu askotan, orokorrean indarkeriaren inguruan lan egitea da gai bat bastante konplexua. Bereziki, estatuaren edozein erakundek eragiten duten indarkeriaren inguruan lan egitea, da oraindik konplexuagoa. Orduan, erregistro hori, beti egongo da oztopatua estatuaren edo erakunde publikoen partetik, ez, oso gatazkatsua delako gaia beraientzako. Eta guretzat behintzat, edo guk ematen diogun erabilera, izango lirateke bi edo hiru kontu. Alde batetik, uste degurako informazio hori bera jasotzeak, osea bakarrik jasota eukitzeak, ja balio bat daukala gizarteari nolabait bueltatzeko dagoen errealitatearen irudi bat. Guk noski ez dugu jasotzen gertatzen den guztia gure inguruan, baina bai ematen digu aukera gutxi gora bera badauden dinamikak ikusteko, praktika polizialen norantzak aztertzeko eta bar, ez? Eta nik uste hori bere horretan badela ekarpen bat. Beste ekarpen bat oso garrantzitsua dena da errepresio hori edo zapalkuntza hori jasadan duten pertsonek zama hori bere baitan ez gelditzea, osea, nolabait motxila hori partekatu alizatea. Tala nolabait erreparatzea edo ez? Bueno, ez dakit erreparatu daitekin hori, baina... Bai, bentsat sozializatu aitortzea. Bai, aitorpen bat, baina baita ere, naiz eta batutan ez da publiko egiten gertatutakoa, baina bai, sentitzea ez dutela bere gain bakarrik hartu behar pixu hori, ez? Eta batzutan, osea, guk egiten deguna da jaso gertatu dena eta gorde. Osea, ez dauka ere, bueno, gero batutan hori, gero txostenak eta egite ditugu, baina pertsonentzat askotan jakiteak hori gordeta dagoela nunbait, eta beraiek ez direla izan behar etengabeko edo ez betiereko testigu badagoelako ja nunbait jasota hori gertatu dela, hori ere bada alibio bat. Eta gero, eta hau izan zen ere nolabait guk beste mugimendu batzuetatik eta gatozen jendea geralako erronka potoloena edo interesgarria iruditzen zitzaigun gauzetako bat, zela goazen honen aurrean aurre egiteko estrategia kolektiboak garatzera, ez? Baina horretarako jakin behar dugu nola funtzionatzen duen. Claro. Aipatu duzu poliziaren funtzio nagusietako bat badela indarrean dagoen normalitatea, ez? Edo, bueno, botere hegemonikoen normalitate hori erreproduzitzea, ez? Eta, karo, zentzu honetan gogoratzen naiz Julio Ikotxeako ikerra ez banago bere momentan aipatu zula, ez? Bai, gaur egun bake egoera batean biziga, baina batzuen bakea da. Ez da bakea hitz larritan, ez? Claro, zentzu honetan poliziak normalitate hori erreproduzitu behar du eta hainbat estrategia garatzeitu, ez? Ze estrategia dira poliziak gaur egun herri mugimendutan garatzituen estrategia guzti horiek? Ba, esan bezala, aldatu da asko, nire ustez, esplizituki poliziaren jarduna, ez?
dagoen estereotipo nagusia edo bada, ez polizia jotzen eta kriston indarkeria fisikoa erabiltzen. Hori gaur egun herri mugimenduen aurrean ez da hain ohikoa. Baina aldatu da estrategia, aldatu dira sujetuak alde batetik, herri mugimendua da zerbait oso zabala, eta mugimendu batzuk ari dira izaten orain foko nagusia. Jo puntuan jartzen zuzenak, ez? Hori da. Adibidez? Adibidez, etxe bizitza mugimendua, horrela zerbait oso orokorra bezala aipatua, gazte mugimendu ezberdinak, eta gero agian ez dago hain lotuta herri mugimendukin, baina baita ere, migrazioarekin eta batez ere kale egoeran dauden pertsonekin, batez ere pertsona arrazializatuekin lan egiten duten kolektiboena. Baita ere pertsona horiek beraiek ez, baina, nasten ari naiz, baina alde batetik kale egoeran dauden gazte arrazializatu horien kontrako indarkeria badago, baina badago ere indarkeria bat gazte horiek laguntzen ari diren sare ezberdinen aurkakoa. Bai, justo horreko zatikan gatoz baitare hitzaitetikan kasikoekin ez, eta berak aipatzen zigun nola, ze jazarpen bizuten poliziaren aldetikan, eta ez bakarrian polizia, hor ja itzen dezako baitare, maila instituzionalean garatzen din politika guzti hauek, ze indarrera egiteuten, ze indarra represiboera egiteuten, hori ez, jende guztion eskubideak, jende guztiak eskubideak izan izateko, lan egiten du jende guztionekin ez. Eta esan dezu, gazteen aurka batez ere, gazte mugimenduen aurka betien izan da Euskal Herrian, eta uste baita ere munduko leku guztietan gazteak eralaketa prozesu garatzen dauden horietan beti egoten dela indar poliziala. Etxe bizitza kontuetan dabilen jende eta kolektiboen aurka baita egiten dela. Nei buru etortza ezkite etxe gabetze irudi eta hor poliziak zenolako indar neurri gabe erabiltzen du. Jakin dara beti dira neurri gabe erabiltzen du indarra, baina kasu honetan basakeri bat esan bateuta ejertzituak jartzitu zera etxen azpietan personat botatzeko etxe horretik, ez? Eta baita ere, persona arrazizatuen aurkako jardun eta ez, baina nolako estrategia erabiltzen dute, porque aipatuzu violentoak dienak, gero eta izango dute bestelako estrategiarik ez dena horren violentoa ez, igual, eta ez dena hori da. Bai. 2015etik mozalegearekin eta oso modan edo jarri zen gai bat izan zen buru errepresioarena, ez? Isunen bitartezko zapalkuntza hori eta herri mugimenduei pila bat eragin diena. Adibidez, polizia dauzka estrategia ezberdinak kolektibo sozial ezberdinen aurrean jokatzeko, ez? Eta da oso selektiboa, eta teknifikazio horrek ere laguntzen dio poliziari, edo horiari gara ikusten, erabakitzen edo ikusten ze estrategia motarekin jokatu ezaketen batzuekin edo besteekin. Orduan alde batetik dago buru errepresioarena, teknologia berriek eta digitalizazioak kriston aldaketa eragin dute, alde batetik badagoelako zelatatze bat kalean, askoz nabariagoa kameren bitartez, adimen artifizialari lotutako kameren erabilerarekin eta bar, baino baita ere sare sozialen bitartez, zeinetan gu geu garen nolabait polizializatuak izatera aurkezten garenak, ez? Eta gero tresna nola ditzen dira hilgarritasun txikiagoa daukaten, hilkortasun txikiagoa daukaten armen bitartez, ez? Taser pistolak orain izan dira oso sonatuak, eta geroz eta gehiago ari da jotzen polizia horrelako tresnak erabiltzera, geroz eta gehiago ari da jotzen polizia psikologikoki eragina izan dezaketen zelatatze batzuetara, eta agian kontrolatuak sentitzearen kontu horretara, ez jakitera ean ere telefonoa pintxatu dagoen edo ez, eta hori oso sonatua izan da estatu mailan, baina Donosti inguruko gazte militanteei gertatzen ari zaizkien gauzak dira. Bale, hor, gure, bazen pixka galdera hortikan nahi genuen zuzen du, ez? Indarkeria simboliko batzuk eta psikologikoak ez, badaudela eta horiek ondorio batzuk izaten nahi diela, ez? Bai kolektiboetan, bai norbanakoetan. Eta ze puntora arte ez, bazuk esan zen hartzen gehan ez, indarkeria polizialak ditun dimentsio hauetaz gaur egun edo, ez? Nola iden operatzen edo? Bai, alde batetik, hasieran esan dugun bezala, ari da ematen poliziaren normalizazio bat, eta horrek zailtzen du asko, konstiente izatea poliziaren praktikak nondik nora doazen, eta beste alde batetik, poliziaren teknika horiek, simbolikoagoak, psikologikoagoak direnak, ez dira ikusgarriak, eta gainera, ez dira bakarrik ikustezinak, dira ere isilaraziak. Hau da, gertatzen den hori publikoki azaleratzeko bideak ez dira inerrexak, ez?
Eta horrek eragiten du sozialki ez egotea kontzientzia bat. Gertatzen dena da horrek ez duela eragin bat bakarrik jazarria izan den pertsona horretan edo pertsona horrengan, Claro. hoiengan. Dauka eragina maila sozialean, osea guk daukagun harremana gure artean, daukagun espazioa okupatzeko eta bizitzeko modua, instituzio publikoekin daukagun harremana oso mediatizatua dago eta oso baldintzatua dago horrelako gauzengandik. Orduan, naiz eta ni naizen kontziente pertsonalki poliziaren jarduna horrelakoa dela edo niri ez zaidan pertsonalki hori gertatu, nire jarduteko modua, nire espazio erabiltzeko modua eta poliziak espazioa okupatzeko daukan moduak moldatuko du batez ere berriro ere bazterreragoetan dauden gorputz horien aldetik bizitzeko modua, eta hau oso argia da adibidez, aipatzen denean, puntu zehatz batzuetatik gazte magrebiarrak ez direla pasatzen. Eta ez dira pasatzen ez zerbait egin dutelako, ez dira pasatzen arriskua daukatelako identifikatuak izateko, nolabaiteko gatazka bat eukitzeko. Guztiz. Lehen aipatu dugun poliziaren izaera hau gertukoagoa izaterena, eta ez, oso herritarragoa izateren kontu guztia. Baita ere ulertu daiteke biolentziaren erabilpenaren eralaketa guzti, eralaketa estrategia guztionen parte bezala, hau da, derrepente irudi bat ematearena majoagoak izaterena eta guzti hau. Inkluso polizia anitzago bat izaterena, batzen naiz, bere momentuan arron geundela, baitzeten ginela, Gailes Polo bezalako elkarteak ezin zutela izan herri mugimenduen parte, inundik inora, ez da elkarte bat izan daitekeena borroka sozialaren parte, eta jende batek igual ez da bien horren beste mugimendu radikaletan tabar, como no haite incluso ikusten zuen egon zitekela arlo sozialean lan egiten, ez? Igual txarlak ematen tabar, esazula, hostia, hau da, izugarrizko zuriketa bat poliziarena, eta usten dut erantzuten diola estrategia berdinari ez zukze iritzi honen inguruan. Bai, zalantzari gabe hor. Dago, poliziak daukan tresna nagusia bere legitimazioa berresteko da presentzia omnipotente horietako bat, ez? Zinetan, une oro dagon, leku guztietan dagon, orduan. Kalean presentzia sekulakoa da, eta hori justifikatzen da, esanaz, hurbilekoagoa den polizia batek, bertan dagoenak errexago eta azkarrago erantzungo duela herritarrek duten edozein arazoren aurrean, komunitateetan, ez dakit, auzoko mailetan eta horrelako espazioetan poliziaren parte hartzea bermatzeak, eta hau da instituzio publiko batzuetan asko indartzen ari den ideia bat, planteatzen da, berriro ere ideia horrekin ez, denak modu koordinatuan eta hurbilekoagotik lan egiteko planteamendu bezala. Eta horrek, agian intentzioa hori da, baina azpitik daukana da, polizia berriz ere ordura arte egonez den espazio batean egongo dela, daukan daukan botere guzti horrekin, ez? Eta daukan kontrolerako gaitasun horrekin, azkenean da beste informazio iturri bat. Eta poliziak egiten duna da kontrolatu eta informazioa kudeatu. Eta azkenik esan dezun poliziaren aurpegi soziala, esan dezagun, ez? Gailes Polo izan daitekena, baino gaur egun geroz eta gehiago ikusten den zerbait dela, ziurrenik zuei etzaizuela tokatu, orain eskoletara polizia dijo gaitz egitera genero indarkeriaren inguruan, bulinaren inguruan. Nik egiten lana arlo horretan eta ondela nik ez dut inor, konta uzaten hau, zijoala ze kasuren aurrean, ezagite indarkeri kasuren batean zen, eta hartu zen, beste elkarte batekin ez zuten lortu harreman egitea, eta polizia etxea herrian bertan egonda, esan zen, etor daia ertzaintza. Eta postea, bai. Eta, flipatu nun, karo, ni gero naiz oso inusiente, orduan esazula, nizan da beti. Noniko igual nire ingurun ez dela ikusi ez. Eta esazula, ostia, normalizatua ezin du egun. Hau da, poliziak indarkeriari aurre egiteko daukan metodologia, baitari ikuspegia, da guztiz kontrakoa guk lantzen dugunarekin alderatze baldin badegu da. Irukilarroxak edo bestela, emaginek edo bestela, hierak edo bestelako, hainbat eta hainbat elkartek eta kooperatibak egiten duten lanketarekin alderatuta oso desberdina da. Eta inkluso ez dako hau inundik inora behira hartxatzaia, zigortzaia eta bar, eta polizia, bai, polizia azte dutaben indar armatu bat da, eta sartzen da kodigo penalarekin, gazteen gana.
Eta pistolarekin poltsikoan. Eta pistolarekin boltsikoan. Hori, eskola zentroetan? Bai, hor Wow. poliziak... Osa, hor dago komplikatua da, baina, Bai. karo, poliziak tailer horiek edo hitzaldi horiek emateko egiten duena da agenteen egun libreetan bolondreski eraman. Hau da, osea, da el combo perfecto. Zedoakoa da, ari dira poliziak voluntario moduan lan egiten, beste elkarte batzuek izan ditzakezuen soldaten aurrean. Gainera, horrek nolabait zilegiztatzen du poliziaren irudia ume eta gazteen aurrean, eta beste alde batetik normalizatzen da, edozein arazo edo gatazka sozialen aurreko ikuspegi zigortzailea. Eta indarkeria polizialaren normalizazio bat eta legitimazio bat, ez? Hau da, hau egiten dugu egin behar degulako, ze begira jendea ze gaiztoa den. Claro. Eta hau, ez dakit noiz bait izan dezuten aukera poliziekin hitz egiteko, baina oso sartua dagoen ikuspegi bat, ze, osea, agente polizialak dira pertsonak, esan edo, oso baliagarria egin zaigu nik uste momentu batzuetan, holako monstro irudi bat sortzea, baina pertsonak dira azken batean, eta daude mota ezberdinetako pertsonak. Baina dago kultura bat, edo dago lanketa mental bat eginda, mundua ikusteko gaiztoen eta honen arteko bereizketa bat bezala. Bai. Orduan, gaiztoen aurrean guztiak balio du. Ja. Claro. Eta hau pelikuletan ikusten da, osea, umeen pelikuletan. Bai. Gaur egun dagoen polarizazioaren puntu guztiontan ez. Osa, ni ez den oro da zu edo da bestea, eta orduan da gaiztoa edo txarra den zerbait, eta atorna, pues, da, el típico homomoni lupus, ez da, Hobbesek edo esan zu, mantzen, como lo típico gizakiak egitan gaiztoak guztiak, eta orduan beharrezkoa da estatua, eta beharrezkoa da estatuaren indarretxatzaia guztiak salbo egoteko zaren bestela, hilko elkarren artean, ez? Eta bera, super txungo bat, eta dago, justo gure oinarritan, osea, Europako demokrazia liberalen oinarren dagoen zerbait da hau. Hau da, beharrezko daukagula estatu bat, bere indar polizialarekin, guztion artean baka egon izateko. Honekin lotuta, eta lehen aipategu araua eta bazterra, ez? Jo dezagun apur bat bazterretara, ez? Indarkeria poliziala modu ezberdinetan pairatzauten gizarteko talde ezberdina daude, eta hoien artean jomuga berezi izateute bazterretako persona hauek poliziaren aldetikan, ez? Arrazakeria eta xenofobia elementu garrantzi bat direla garbi dago, eta horrela ikusi ahal izan dugu, Donostin, beste ez? Egian poliziaren presentzia asko ditu da azken urteotan, bestelako herrietan ere bai, paseotxo asko ematen dituztez. Aurreko nere ginen, hori, kaseokin, lehen esan dugun bezala, badago profil zaurgarri bat bereziki zaurgarria dena. Bai, hor, bai apunte bat edo egitea, eta egon ginen, lantzen egon ginenean parte hartzea podcastean, ez? Aipatzen genuen, ez gerala zaurgarri egiten gaituztela. Bai, orduan, bueno, osea, polizia, kasu honetan, ez? Poliziaren jardun horrek egiten gaitu zaurgarri, eta egitura horrek berak egiten gaitu zaurgarri, ez da norbera zaurgarria dela bere horretan, ez? Claro. Zentzu horretan, osea, guretzako oso nabaria da, gaur egun kale egoeran dauden gazte magrebiarrak direla jo puntuan daudenak, zalantzari gabe. Badago gero errealitate bat oso izkutua dena, oso privatizatua dagoelako gehienetan, dela osasun mentalaren auzia. Guk ez dugu gehiegi landu oraingoz, baina bai da zerbait daukaguna hor nahiko pendiente, ze oso bortitza da. Bueno, komplexua da, ze polizia joaten da askotan delitu bat ez dagoen testu inguru batean esku hartzera, eta beraiek ez daude prest profesionalki horretarako, eta orduan egite dituzten interbentzioak, bueno, pues, kuestionablea dira, ez, gutxienez. Eta osasun mental arazoak dauzkaten pertsonengan, pues, kalte handia eragin dute. Iritzera arte, ez? Horan dela, ia urte bete egontzen kasu bat astigarra. Hori da. Kodez banaiz, eta horrela bukatu zen iritzarekin gudu zen. Eta dola gutxi nun izan da, bota berri izan dola gutxi, kako txartean, duela desente. Errekara bota zela, mantero bat polizia gaizula jarraitzen. Hori da, horren dela gutxi. Bai. Edo ezten bat, horren dela gutxi, dioten dela hilate batzu, baina horren dela ez asko. Bai. Esan nahi, edo bestela ere, emugan hiltzen dien persona guzti hauek, zentzuak iesian datozen, edo ez, estatutik eraiten den indarkeri guzti horren iesian datozen, ez. Bai, guztiz bat. Hiritarren partetik ere, poliziako puro edo vigilantzia hantzeko eskaria areagotu egin da, ez hor badago aldaketa kultural nahiko
niretzako triste bat. Zeren egon naiz irakurtzen eta ikusten, 70. hamarkadako, 80. hamarkadako jendearen naite badierazpenak manifetan eta ez, hauteskundetan inkluso zegiro zegontala, eta bazegon, mezuetan bastanteko bortzizasun gehiago, karo, kasu horretan Euskal Herria bazegoen diktaduratik atera berri, Ego Euskal Herria, eta horan batzegon jarrera, antipolizialago bat, abar, baina hori ez, gaur egun da justu kontrakoa, gaude onarpen fasean ez. Ziurtasuna behar dugu, seguridade behar dugu, lehenik, segurtasuna norentzako. Eta bigarna, zein izaten ari da kontrol poliziala areagotzearen ondorio zuzena? Alde batetik norentzako, lehen aipatu dezuna da, guretzako. Gauza da, gu nor garen, dela oso kuestionablea. Eta gu nor den poliziarentzat eta poliziaren aurrean gainean agintzen duten hoientzat, ez? Poliziak segurtasuna bermatzen du, merkatuaren logika bermatu alizateko, eta horrelaxe da, neoliberalismoaren egitura guzti horrek funtzionatu dezan, polizia beharrezkoa da. Ez dago besterik, ezin du beste modu batean funtzionatu, ze polizia da, polizia ulertzen da zerbait esternoa bezala, baino da egitura horren parte oso basiko bat. Ezinbesteko gaina. Bai, eta azkenean poliziaren presentziaren kontua da paradoxa bezala, ez? Sorgin gurpil bat. Ze guk segurtasuna bermatzeko polizia bidaltzen da, hau da, segurtasuna ez dagoen lekuetan polizia jartzen da, eta orduan zuk polizia asko ikusten dezunean, ulertzen dena da leku inseguro bat dela, baina aldi berean, suposatzen da, zenbat eta polizia gehiago seguroagoa dela espazio hori. Claro. Orduan, berdin du segura edo insegura den espazioa, kontua da polizia jartzea, ez? Eta ez dago frogatua. Mas polizia debra guztian. Hori da, eta ez dago frogatua benetan poliziaren presentziak segurtasuna eskaintzen duenik bere horretan. Agian, kasu konkretu batzuetan, gauza konkretu batzuen aurrean aldaketa batzuk ematen dira, baina eske poliziaren presentziak berak ez du aldatzen hori. Bai. Nik hemen banekoen galdera bat dela, poliziaren presentziak edo gero eta gehiagoko presentziak ez du eta gehiago infantilizatzen jendartea, ez du agentzia guztiz kentzen komunitatean gatazak batzializateko. Hau da, ez gaude guztiz atontatuak, ez gaude guztiz desgaituak, gurarteko gatazkak, ez punitibismotidan eramateko, ez judizializatzeko, ez polizializatzeko, ez gaude guztiz tresnez gabetuak. Noski, eta hori, guztiz lotuta dago, eta lehen aipatzen un merkatuaren logika eta logika neoliberala indartzea ez, baina bada ere individualismo hori da. Individualismo horrek nolabait eskatzen du ere polizia bat. Ze nik nire buruarekin baldin badaukat bakarrik ardura, beharra, interesa, inguruan gertatzen denari ez baldin badiot erreparatzen eta zerbait niretzat deserosoa dena, ze askotan ez da delitu bat da deserosoa egiten zaidan zerbait aurretik entzea nahi baldin bat, nik poliziari daitzen diot, ez? Eta erronka hor dago. Erronka da nola egingo dugun herri bezala, komunitate bezala, nahi dezuten moduan definitu, ez? Baina nola egingo dugu jendarte moduan aurre egiteko eguneroko handitugun gatazka batzuei. Agian badaude gatazka batzuk oso konplexuak direnak eta gaur egun ez ditugunak tresnak aurre egiteko. Baina beste 11 kasutan bai, eta poliziaren eguneroko lana da nimiñokerien aurrean presentzia bat bermatzea, jendea ere lasaiago gelditzeko, ez? Bai, guztiz. Ni hor adioz flipanteiten zaitegian, ez dakitze puntora arte gaina, Donostin bizi ezen jendia, Donostitik pasa, baina bizi ezen jendia, eta giatik igual pasatzen ezen jendia ez konstiente den, nik astelenero joan behar dut zehara, nola ditzen da, torre ondora eta hola, eta hor dauden beti daude behintzat bikotxe. Bai. Eta da, etengabekoa, eta flipatzen duan asko da gaina, horko berrintzait ez horre, inguruan, komertziotan eta hola nik asko zere gehiago entzuten dudala, edozein momentutan jendea zilegitasunakin esateko, polizia beharrezkoa dela, eta nola
bai, osea, hoi ja esateko ez, osea, naturala da eta asumitzea gaina denak horrekin ados gaudela, ez? Osea, oinarrizko zerbait izango bazen bezala. Horra ez lan oso ona egin du, lo que no te cuentan de Donosti kontukoak, aurreko esek nula mendikan ez ditugula baneatuko, hemen mendikan ez ditugula eskatuko mesez kontu hori salatzeko, baina bai, osea, sortu dute, osea, eman diote botaete gurpila bat ziurgabetasunaren diskurso bati, eta hemen Lucia Baskarrenek idazten du baita honen inguruan, eta berak beldur horri ere bai behiratu hartzea aipatzen du, nolaite azkenean estrukturala den arazo baten aurrean gaude, eta horrek egunerokotasunean sortzitu harremanetan baita tensio pila bat, eta badago beldur bat, baina beldur horri behiratzen zaionean jakin atzean zer dagoen, eta ez dela zuetan nere arteko edo ez, jende zehatz baten eta nere arteko harrematik ondori estatzen den edo ez, sortzen den beldurra, ez eta dela egitura oso baten ondori bat, eta jende baten bilduren eman dizazuke zeren egititu hainbat ekintza, nolaite, aragostekin lotuak eta bar, beren, karo, konturatu, persona horrek zergatik egin berritun gauzak. Osea, esan hemen ematen du justifikatzen dela laude gizak egiten txarragea eta orduan enten dugu lapurtu ez. Karo, hasi pentsatzen jenda zergatik lapurtzen duen. Claro. Ez, zergatik eta horretik zergatik sortzen den izua de lapurtu egingo deate. Ez, baina ez gaitezen gehatuen, eski lapurtu egite dute, lapurtzen du jende askok. Zazki zergatik honek ematizu bildura eta ez beste horrek, ez? Bai. Eta, poliziak izatekotan aurre egiten diola, edo hori da bilatzen dena, segurtasun sentsazio bat eskaintzeari. Hori sentipen bat da. Ez dago... segurtasuna bermatzea ezinezkoa da. Baina ezinezkoa da poliziarekin eta bestelako edozein egiturarekin. Segurtasun osoa ez da existitzen ze. Bizigera gatazkan horrek eramaten gaitu aurrera egitera bizitzan. Eta kontua da hori kudeatzeko tresna garatzea, ez? Orduan, poliziaren presentziak segurtasuna ez du bermatzen du pertsona konkretu batzuk, ze beste batzuk ez, lasaiago sentitzea. Gau da, arauaren erdigunen daude pertsona horien ziurtasuna bermatzea. Hemen gaina badago ez justo aipatzen zenun leno onak eta gaiztoak diskurso kontu bat badago, eta justo ez, etxe bizitzan arazoakin gaur egun datuetan oinarritzen baldin bagea, Estatu Espainiarrean daun arazo handiena gaur egun da, ez jendeak ezin dula etxe bizitza bat erosi, alkilerrak daudela lotxagarriak dien preziotan, bino, tengabez, zabaltzen den mezua bai komunikabideetan, hor ditugu Ana Rosa eta gure lagunak ez esaten okupazioaren beldurra hitz egiten dute, eta nola zilegi bihurtzen denez, ja ez daukagu bakarrik indarkeria poliziala, baitugu desokupa bezalako taldeak, botere duten pertsona batzun interesak defendatzen eta gaina ez zabaltzen den diskursoa da, ongi ez, badaudela berrintzai dien enpresariak edo espekuladoreak edo pertsona batzuk ez, onak direnak eta besteak direna ez, pertsona deliktiboak eta orduan lehen esaten zen, zer balio du ez, kasu honetan. Lehenagotik Euskal Herrian jada baziren arren duela ezain bestez, iaz Donostian izan dugu desokupa zearekin lotutako ez, gertakariren bat. Bai, guk indarkeria poliziala bakarri jasotzen dugu, hori izan zen autu bat hasiran egin genuen, ze indarkeria mota oro oso zabala zen eta akotatzen iritsi ginen erabaki horretara. Indarkeria poliziala esaten dugunean ez da bakarrik gorputz polizialek egiten dutena, bai da ere gorputz pribatuek funtzio publiko bat betetzen dutenean egiten dutena, hau da, adibidez Renfeko estazioetan eta dauden segurtasun gorputzek eta. Orduan desokupako gauzak ez ditugu sartzen. Ez baldin bada, elkarranean ari direla esplizituki poliziarekin. Ez daukagu informazio handirik, baina bai sortu zaigun hausnarketetako bat da, ezin degula ulertu poliziaren jarduna horrelako enpresek egiten duten lanarekin bereizita, azkenean logika berberaren parte direlako, direlako nolabait txanponaren bialde, txanpon beraren bialde ez, eta askotan enpresa hauek betetzen dutelako lan zikina egitearen paper hori, ez? Osea, poliziak egin ezin ditun edo erabili ezin ditun modu batzuk erabiltzeko aukera ematen dute desokupa bezalako taldeek. Eta gero bai ikusi degula, eta hori ez da, osea, ezin dugu ondorio bat atera hortik, baina bai da pixka bat kezkagarria agian, ikusi degula agian eremu konkretu batean polizia indarkeria maila altua egotea eta denbora gutxira hastea horrelako
jarrera fascista, razisten, ez da inbeste igual enpresenak, baizik eta talde antolatuenak, eta polizia desagertzearen morretatik, ez? Eta orduan, bueno, bakoitzak atera itzala ondorio. Bueno, ja, maiera heltzen gabiltza, eta igual nahiko nukena jakin da, zentzu dian, epe motz eta hartainera dituzuen erronkak. Ba, guretzako aipatzeko, garrantzitsuena edo bada, egon behar dela poliziaren indarkeriaren desnormalizazio bat. Poliziaren desnormalizazioaz edo hitz egin dugu lehen, edo normalizazioaz, bai ikusten dugu oso normalizatu dagoela, eta gauza kezkagarrienetako bat badela kalean pasatzen garela ikusten ditugula indarkeria egoerak eta inorrez dela gelditzen horren aurrean. Eta horrek bakarrik, presio sozial horrek, behartuko du polizia aldaketa batzuk ematera. Horrek, segurazki ez du polizia abolituko, baina bai aldaketa batzuk ematera hurbilduko gaituela, ez? Gero beste galdera zen, ezakit, badagon modurik ez besteok, hain entzuten daun inor, talde batekoa balin bada, edo laguntzeko aukerari badagon, edo zer egin dezaketen ez, Txago? Bai, guk alde batetik egiten ditugu tailerrak, egon ginen duela hilabete batzuk, etxebizitza sindikatuen topaketa batzuetan, erregistratzen ikasteko. Pixkat egiten duguna da nolabait kultura aldaketa baten beharra hitz egin eta guk ditugun tresna konpartituz. Azkenean ulertzen dugu horrelako gauzei kolektiboki eutxi bartzaiela eta saretzea dela klabea, ez? Orduan, geroz eta pertsona eta talde gehiago euki sentsibilizazio hori eta euki tresnak horrelako erregistro bat egiteko esaterako, potenteagoa izango dela gero eman dezakegun erantzuna eta osatuagoa izango dela ere guk sortzen dugun alternatiba. Bai, autodefentsa estrategia. Guani ipatzezu, ematituzuela tailerrak eta bar, nola jarri ditezke harremanetan zuekin? Badaukagu e-mail bat, dela txagogipuzkoa@raiseup.net, eta bestela badugu ere Twitterra eta Instagrama eta erantzuntat dugu hortik. Bale, ederki. Mila esker etortzegatik. Bai, gonbidapenagatik. Abesti bat esatu nahi nizune Jumainaren eta zerratik gana abestiri. Bai. Bale, abestia da Tribaderen Tout le monde déteste la police. Eta egia esan, aukeraketa izan da komplikatua. Ze, hasi ginen pixka bat pentsatzen hori, ez? Poliziaren inguruko eta poliziaren indarkeriaren inguruko abestietan, eta gure testu inguruan historikoki izan da beti oso eskorbuto rollo horretatik abiatu diren abestiak. Eta, egon ginen pixka bat buelta batzuk ematen ez, eta abesti honek jolasten du pixka bat poliziaren, eta poliziaren protagonismotik ere hitz egiten du abestiak, nolabait daude momentuak polizia bihurtzen diren hoien ahotsa hori da, eta bada gure generazioa bizitzen ari den errealidade bat. Ezakit, nork ez dauka kuadrian ertzain bat? Nik ez, bai nik ez. Usten da hola kontu, belanaldi kontu bat amentsu. Usten dut Google'a ez, 30 urteko, bai, osea... Ez dakite, nik esango nuke, nik ezagutzen, lagunak kuadrilletan baitu zenak ni bino helduxiagoak. Bai, eta zuek ez, edo ez dituzu ezagutzen, Ez dituzu ezagutzen. Kontuz. Jo, Maria, mi esker tortzagatikan, berriz ere gauratuko dugu entzulari gauratuko dugu Instagram eta Twitter bat dukazuela, Txago izenarekin, eta estelare mailez kontaktuan jarri ditezkela zuekin, txagogipuzkoa@raiseup.neten. Mi esker, gaurkoan gure tortzagatikan. Una vida esclava para no tener nada, callos en las manos, la espalda doblada, mientras sube el paro y las pensiones bajan, con 60 palos a mí nadie me calla. Vamos a la carga, esta noche se arma y aviso de money, no sabe quién manda. Demás panfletos, todo es propaganda, se chuma, quiere ver mi barrio en llamas. Yo que he corrido delante los grises, pam tumba la estaca, me siento invencible, más cara, saca la cámara, dispárame a todos los cordones y tapo la cara. Brilla la porra, el escudo, el chaleco, la frente alta, el orgullo en el pecho, un gesto de respeto a la foto del rey. No habrá justicia sin orden ni ley. Tras la pancarta se alza más gente.
que dirán es que éramos 20. Se protegen, tensan el ambiente. De repente, carga inminente. Y dos insultos desacatos claros. Si vuelan botella le va a salir caro. Yo sirvo, protejo, recibo este pago. Que pueden escapar, no queda otra disparo. Un golpe frío, la visión me nubla. Repala la vergüenza caliente en mi nuca. Debajo del casco una cara mancha de culpa. No eres hijo mío, mi sangre ya no es la tuya. Un hombre tendido en el suelo, un saco de sangre. Dios, dime que ese no es mi padre. Quien me devuelve el consuelo, quien me ha convertido poder, el veneno del hombre. Toutes les mondes, test la police, toutes les